Hezkuntza hitzarmena hemen legebiltzar taldeen artean ehuntzen ari da. Urrats honen ondoren Jaurlaritzari dagokio lege asmoa lantzea eta onartzea. Gero berriro ere legebiltzar honetara igortzeko, hemen eztabaidatuko eta onartuko da hezkuntza legea. Gure nahia da oinarrizko adostasuna ahalik eta zabalena izatea. Horretarako benetako borondatea erakutsi dugu lehen egunetik. Alde batetik eragile guztien iritziak entzuten eta bestetik adituen ekarpenak jasotzen. Hilabeteetako lanaren ondoren oinarrizko dokumentu bat dugu, ia 200 emendakin inguru jaso dituena. Zuen ekarpenak ere jaso dira eta gertuago dago hitzarmena lortzea. Lehen urratsa da, positiboa. Bidea erakusten diguna, Gorrotxategi andrea. Gure ustez, aurrea egiteko ezarri den lan metodologia egokia da. Oinarriak eta legea adosten baditugu, ziur naiz, bere garapena ere adostuta izango dena.